Bueno, ontxo bai, ja ofizialki hasingo gera. Ordua, eskerrik asko etortzeagatikan eta, ongi etorrixa emateko, ni nora naiz, gaur hemen dinamizatzen edo aurkezle lanetan aritsuko dana, eta, hemen ikusten zabizten ontzako, eta baitxa zuzenian jarraitzen nahi eseraten ontzako jakitzeko, gaurko hau, antolatu dau bai Euskarari Elkartiak eta bai IMH elkarlanean, orduan zue jakitzeko, bai Euskarari Elkartiak ekimen ezberdinak aurrera eramaten ditu, eta hoien artean enpresarean kudeatzen dau. Enpresarean honen helburua da, azkenian Euskal Herri izan dauden, bai eragile, enpresa, ikasle, langile eta abarren arteko sare bat sustatzia, haien intereseko gaixak lantzeko euskeraz, euskera tresna bezala erabiliz, eta gai horietan sakontzeko ekimen ezberdinetan. Orduan, gaurko foro hau, danok parte hartzen gabizen hau, hortikan sortu da, eta aprobetxatzen dut, lehenik eta behin ere bai, eskerrak emateko IMH-eri, lekua guztiaren, eta foro hau antolatzeko elkarlane hori aurrera eramatiarren, eta gero, hemen ere ondoan dituten lau pertsona hori, alde batetikan, IMH-etik hasitza ez, Isaka eskerrik asko, Isaka Egurbidez IMH-ko zuzendari gerentia da, gero hemen daukagu Maialen Olabe, Euskadiko Gazteri Kontseiluko presidentia da bera baitza, eta gero hemen, gaurko foro honen bigarren partian edukiko dugu zen bi gonbidatu berezixak, alde batetikan Ibai Zubikarai, gu enpresatik datorrena, eurek sortutako enpresa bat izan zana, eta gero Jon Larrañaga, Larra ere bai bere enpresa daukan ekintzailea. Orduan, hori jakitzeko ez, ze aurpegi dakagu zen hemen, nahiz eta maskaran atzetikan gauden, eta gero, zuheri ere bai, ikasli hori, bertaratziarren, gaur zuen galderak entzuteko preste egongo gera, zuen zalantza horrek argitzeko, eta gero, etxetikan zaudeten ere bai, ongi etorri dan hori. Orduan, gehiagik luzatu gabe hasierako aurkezpen honekin, hasiko gera Maialenekin, lehenik eta behin. Orduan, Maialen, esan duten bezala, Euskadiko Gaztedi Kontseiluko kudeatzaile, eta zuzendarixia zerazu, eta jakitzeko, ikusten nahi dian guzti hauek, zer da Euskadiko Gaztedi Kontseilua? Euskadiko Gaztedien Kontseilua banatuta dago, edo, osatuta dago, 60 gazte elkartez, baina parte hartu dezake, dozein gazte, gai ezberdinetan interesa duenak, ez? Eta azken finean gure helburua, eta oran laburkia salduta, da gazte eta administrazioan hartuko zubilana egitea, ez? Adibidez, enpleguan ditugun keskak, etxe bizitzan, gure bizitzan orokorrean ditugun keskak eta ekarpenak, guak administrazioetara helarazteko, eta gure bizitza hobetzen saiatzeko. Oso ondo. Eta dakitzenagatik amintzat, gaztien parte hartzia sustatzia daukazu helburu, baitzen duzuen guzti horretan, eta suposatzen dut oin betiko gaixaterako, baina, COVID-ak ere hortan eragina euki da, bala, indozue horren azterketarik edo ondoriorik atera dozue lanian zabizten urte hauetan? Guretzako pandemia izan zen nahiko momentu, nik uste dut bi puntu berezi identifikatu genituela, ez? Hasieran pandemia zizenean nik uste dut zuek ere bizi zenuetela horrela, ez jakintasun handia izan genuen etxean, eta hor gure lana izan zen gazteak laguntza, ez? Zergatik askok zeudelako lanean, baina ez zekiten zer zen erte bat, ez zekiten zer gertatuko zen haien praktikekin, adibidez, zuen kasuan imaginatzen dut praktikak ere izango dituzuela, imaginatu egoera horretan, ez? Nola bizi zen, eta orduan gure lana hor aholkularitza lana egitea izan zen, ez? Lehenengo erantzun askarra ematea. Horren ostean egon gara aztertzen, eta horretan jarraitzen dugu, oraindik pandemiaren ondorioak ez dira guztiz ikusi, oraindik ikustear daude, eta bai ikusi duguna, azken finean da, gure bizitza proiektu bat garatzeko arazoak pixkat areagotu direla, edo komplikatuago egin dela, esan dakoa, ez? Bizitza proiektuari buruzari nahi zenean, ari naiz enplegu bat izatea, etxe bizitza edo emantzipatzeko aukera izatea, eta prozesu hori
zaildu egin da, eta orduan horretan gaude aztertzen nola hobetu egoera hori, ez? Baita ere pandemiak eman digun beste puntu bat, eta mai gainean jarri du osasun mentalaren dauden arazoak, ez? Eta zer gertatuko den hemetik aurrera, bueno, ikusi delako gazten artean ere, gero eta gehiago areagotu egin dela suizidioen tasa, eta horretan gaude aztertzen eta ikusten nola egoera hori ere hobetu. Bai, guztiz hola iraizeten gainera, azkenengo astietan ni behintzat ere gai hau asko nabil entzuten. Eta, gaurko foro honen gaixa enpleagarritasuna da batez ere, ez? Eta gaztiek horretan dauken papela. Orduan, nola esango zenuke dagoala gaur egun, gazte, enpleatuta dauden gazte eta langabezian dauden gaztien egoera? Datuak nik ustut nahiko garrantzitsuak direla kasu honetan, nik ustut orain itxaropena dugula lehenengo puntu bezala, azteko ikusi genuelako 2019ko langabezi tasa zegoelako gazten artean 16-17 batean, pandemian gora egin zuen 8 puntu, ustut 122 egon zela, eta orain 2021 batean jaitsi da berriro, ez? Eta nik ustut hori guretzako ere itxaronpen positibo bat ematen digula, ez? Jarrera positibo bat, ikusteko pandemiak eragina izan duela, baina, espero dugula egoera ere hobetzen jateko. Eta enplegua dutenen gazteen egoera, errealitatea da, une honetan, ja pandemiaren aurretik prekarietatea zegoela gure lanetan ezarrita, gazteak hor murgilduta geundela, partzialtasuna, gure enplegu motak ez dutela egonkortasun bat bermatzen, ez? Eta hori ikusi dugu mantendu dela bai pandemia aurretik eta bai pandemiaren ostean ere. Bai, gai interesantia epatu dozuna prekarietateana. Nik neuk ere bai, gazte, nerabiekin itzen dut asko lan, eta gogoratzen naiz ondala pare bat urte, azkenengo 2 urte hauetan, programa batekin martxan eginan, eta gai xalantzezan ez, gazteak, lanbideak eta hortikan aurrera, eta prekaritatea pila bat atera zen, eta nik geratu nintzen harritxuta ez, hauek nabilitze egiten, ondiokan, 15 urteko gaztie diburuz ez, eta ostra esan naban, bai, hola da, orduan, zuek gai hau ere bai asko landuko dozu ez, eta baztez ere, nola eman horri konponbideak. Bai, guk azken finean hartzen ditugula da gazteen euskal behatokiak ateratzen dituen datuak. Hor ikusi dugu orokorrean gaztei dagokion, enpleguari dagokion datu guztiak okertu egin direla pandemiaren ostean. Espero dugu, esan bezala, langabezi tasarekin gertatuen bezala egoera hobetzea. Baina realitatea da, une honetan konplikatua dela, ez ja bakarrik enplegu bat lortzea, baizik eta enplegu horren kalitatea, ez, bermatzea. Ikusi dugu batez ere, hemen emakume gutxi ikusten ditut, baina emakume gazteen egoera kaskarragoa da, edo datuak banatzen ditugunean ikusten dela emakume gazteen egoera kaskarragoa dela, eta hor gabiltza ekarpenak egiten egoera hobetzeko. Ja, hemen ikusten zabiztenok, batzuk okomodo hartu duzu zuen lekua, iserlekuetan eta guzti hori, baina, zuek ere bai, oin ikasten zabizte, lanian ere bai, seguruenez ikutu duzu ezain bat gai, eta seguro danon helburua dela lan on bat eukitzea, ez? Nik uste, neri ere hori izan. Bai, ez? Vale. Eta, lan on bat, aipatu duzu egin kalidadezko lana, baina zer da kalidadezko lan bat, ez? Nola bermatu alda hori? Ze neurri hartu dira prekarietate horretatikan gutxioenaka edo aliketa gehien aldentzen hasteko? Nik uste ari garenean kalitatezko enplegu bati buruz, ari gara enplegu bat ematen diguna aukera bizitza proiektu duin bat egiteko, ez? Gure soldata duin bat duena, lan osasuna zaintzen duen lanpostu bat, uste dut ere oso garrantzitsua dela gure kontziliazioa ere bermatzea, ez? Azkenean, familia, lagunen, edo, inkluso kirola egin nahi dugunean ere, kirola egiteko aukera izatea, ez? Azken finean, lan orduak garrantzituak dira, eta denbora sartu behar dugu lanpostu batean, baina horrek ez du esan nahi, goizetik gauera arte eman behar dugunik lanpostu batean, eta orduan hori da kalitatezko enplegua bermatzen duen onurak ematen dituen enplegu bat, ez? Hori da, bai, soldata, ez, hori bete batzen da. Lan hon bat, bai, nik ondo irabazten dut, ze ondo.
Edo, nik lan gutxitzen dut eta denbora libre asko da, eta ze ondo, bizkat askotan horredia ere indikadoria, baina, klaro, hor alde batetikan, lana topatzeko bide horretan eta lan munduan dauden pertsona guztiek gazte edo ez hain gazte horien kasuan, alde batetik aldia egon enpresa baten edo leku baten lanian batentzako esango genunez, kontratatuta, edo haien kabuz, hemen gero entzungo dugu zen testigantza moduan, ekintzaile esaten, ez? Orduan, ekintzaile esate horretatik, zuk uste dozu gaur egun Euskal Herrixan ekintzaileri ematen jakuela nahiko leku eurek itzen dahi diana gaientzeko, azpimarratzeko eta hori erakusteko? Nik uste dut merezi dutena baino gutxiago erakusten dela hor atzean dagoen lana. Egia da eta guk kontseilu bezala askotan hitz egin dugu ez dela formula magiko bat, hau da, bere arriskuak ere badituela ekintzaile izateak, eta hori buruan izan behar dugula, ez? Eta egon zan garai bat, beti saltzen zala ekintzailetza formula magiko bezala, eta uste dugu hor fokoa jarri behar dela, eta ondo ulertu zer suposatzen duen, eta hor atzean dagoen lan osoa, ez? Eta hori kontuan izanik, nik uste dut, guk askotan faltan botatzen dugu esperientzia horiek, mai gainean jartzea, ezagutzea, esperientzia horiek bizi duten gazte edo pertsona ezberdinak, ibilbide hori ere ezagutzeko, bere alde ona eta alde txarra ezagutzeko asmoarekin. Zuek hemen zabiztenok, ekintza eta hitz egiten gabizenia, seguro asko entzun dozuela hori, azkenen urteetan modan jarri da gainera, eta badaukaguz mundu mailan erreferente, ekintzaile batzuk bat eta beste, baina ezagutzen dozue Euskal Herri mailan ekintzaile dexente edo paten bat, edo esaten dozuela, abitxu, hau ekintzailea da, beri sortu da, ez du balio, eurak esatia, aurkeztu ditut. Baina ezagutzen dozue baten bat, edo ni idea. A ber, jasoko dugu eskuaz, ez da, entzun oso ondo. Zenbatek ezagutzen dozue ekintzaile bat, bi, hiru, hola, erreferente izan aldianak, edo Euskal Herri mailan esaten dozuna, babitxu, ekintzaile bada. A ber, eskua gora? Bat ere ez? Bale, jazta, indikadore argixena, ez? Eske hori realitate bada, edo igual segurez ezagutuko dozue, baina ez dozue jakingo. Ez dakit, imagina, baldote edo nahi dut pentsau. Ez daude ez da daturik ez, orduan, imagino. Hauek ez ezagutzen, baina nik ez da, eta ez dakit hemen kasu asko ezagutzen ditugun datuak ez daude, nik uste dut horrek asko esaten duela. Bai, guztiz, ados. Eta, ja hemen hasi garela pixkat konetatzen dakagun publiko honekin, zer esango ziezunzuk lan munduari begira, enplegugarritasunari buruz, gazte hori, ze konbendio emango ziezun edo, ze pare bat hitz, olaz, geratzeko? Azteko, esango nizueke, ez dela erraza, lan mundua ez dela erraza, eta hori esperientzia bat dela, ez? Edo zein aukera, lehenengo aukerak beti izango direla esperientziak, nahiz eta agian, igual sorte izan dezakezue, baina normalean lehenengo aukerak ez dira beti gehien gustuko ditugunak, edo, ez dute zertan kalitatezko enpleguak izan behar. Nik uste dut hartu behar dugula itxaropenarekin, ez? Azken finean lehenengo aukerak beti dira esperientziak, aukera gehiago izango ditugula, eta sorte hon esango nizueke guztioi. Oso ondo. Eta, ja eurek jakitzeko edo ateratzeko ere hemen zure elkarrizketa honetatik ekarpenen batekin, badaukazue programarik hontan lagundu aldien eureri? Guk berez gure kontseiluak lehen esan duan bezala gazte eta administrazioen arteko zubilan egitea da, ez? Eta beraz, guk ez ditugu zehazki programa konkretuak, guk parte hartzeko espazioak eskaintzen ditugu, bertan aukera duzue bai zuen kezka guztiak helarazteko, konpartitzeko eta ezagutzeko beste gazte batzuek ere nola bizitzen duten esperientzia berdina, ez? Eta orduan, gonbidatzen zaituztet, nahi duzuenean gure espazioan etortzera eta parte hartzera. Oso ondo, Maialen. Eskerrik asko, espero dut ideak hartuko zituzuela berak hitz egin dagoen guztiagatikan eta txalo bero bat. Eskerrik asko. Oso ondo. Ja Maialenen hitzeri esker, nik uste kokatu gerala pixkat gaixan, ez? Gaur jarduntzen gabizen gai guzti honetan, kontestua geixo ezagutzen lagundu digu, eskerrik asko. Eta Ixaka, zure gana nixe. Ongi etorri.
eskerrik asko. Eta, bueno, IMH-ko zuzendari bezala, IMH-ri buruz asko daukazu seguro esateko, baina IMH-en ikasten nahi dian edo ikasle bezala zabizten ez, ikasle guzti horien enplegagarritasunari buruz ze daukazu esateko, nola lantzen dozue zuek hau? Bueno, guk enplegagarritasuna nola lantzen dugun, lehenik eta behin inguruarekin, enplegatzen direnekin etengabeko kontaktua izanez. Hori funtsezkoa da. Enplegagarritasuna nun enplegatu behar dira. Beraz, kontestuarekin, industriarekin, sektorearekin, etengabeko kontaktu bat ezagutza izan behar dugu, jakitzeko benetan ze behar dauden, ze nahi dauden, gauza noruz doia zen, ordan lehengo gauza hori, funtsezkoa. Nun enplegatu behar diren kontestu horrekin, etengabeko erlazio sakona. Beste alde batetik, agian ohikuak dian kontuak, praktikak, duala, lanpoltza, orientazioa, ohiko erremintak. Azkenean, nolabait, trantzizio hori lantzeko, lan mundura hurbiltzeko gaztiak, praktikak duala, edo lanpoltza, edo irakasleak eman dezaketen sustengua eta orientazioa. Noruz, gauza noruz doia zen, enpresak, ingurua noruz doian, hori. Agian, horiek, agian, arruntenak edo, baina baitxeren nabarmendu nahiko nuke nola lantzen dugun enplegagarritasun hori, edo enplegatzeko gaitasun horiek, irakaskuntza eredu baten bitartez ere. Ez decir, nola ikasten dugun, nola ikasten duten funtsezkoa da. Agian, sarri ez dugu zuzenean lotzen enplegua eta nola ikasten dugun, baina IMH-en badaramagu urte pila bat, erronketan oinarritutako irakaskuntza, proiektuan oinarritutako irakaskuntza sustatzen, ze oso garrantzitsua dira ezagutzak, teknologia, teknika, bere ikasten dutena, baina oso garrantzitsua da jarrera, komunikatzeko gaitasunak, arazuai aurre egiteko gaitasunak, proiektuak aurre egiteko gaitasuna. Ordan, zuzenean espadugu erlazionatzen ere, guretzako enplegua lortzeko eta transizio hori egiteko funtsezkoa baita ere nola ikasten dugun da nola ikasten duten. Zergaitikan teknologia hori ere etengabe dago aldatzen, azkar dago aldatzen, eta orain ikasten dute, baina hemendikan 5 urtetara ikasten jarraitu beharko dute. Ez ikastetxe kontekstuan, baina bai lan munduan. Orduan, agian hori, inguruarekin kontaktu zuzena, etengabekua, ohiko erremintak, duala, praktikak, orientazioa, lanpoltzak, eta ero baitxeren nola ikasten duten gaztiek. Bai, oso importantia aipatu dozuna, ikaste horretan, bai gaientzen askotan, ezagutza edo gaitasun tekniko horrek, baina transversalak dianak ere bai, egoera aurre itzeko gaitasuna, adaptaziorako, azkean mobitzen jakitzeko gaitasun hori gero, enplegu bat lortu edo momentuan, gero eta gehiago baloratzen da hori, ez gara robota pertsona gera, orduan pertsona dakagun gaitasun haundixena, hori da, edo hori izan biako litzak, ez? Eta segurona, aipatu dozuna ere bai, dualan sistema guzti hori daukazuena IMH-en eta zuen, nik uste hezkuntzan kaientzen dan punto bat izan dikan, hemen ere bai, alde positibo asko ditxula, eta tartian hori, zu azten zeranean ikasketekin uztartzen enpresako esperientzia hori, ematen dizula aukera, zu pertsona bezala garatzeko gaitasun teknikoetan, eta baitxa ere beste transversal horretan, Orduan, ze esango zendun duala eukitzean aukera horri buruz, ze onura ekartzen dizkio horrek gazte bati? Nik uste helburu nagusia da pertsona eta profesionala alik eta egokixenak formatzia. Hori gure ardura da ikastetxe bezala, eta beraien ardura da, noski. Beraien dira protagonistak. Orduan, gure ardura da, bai pertsona eta bai profesional onak formatzeko kontekstu inguru egoki bat lantzia. Horretarako, betidanikan garrantzi eman zaio alde akademikoari. Ikastetxean ikasten da. Gu uste dugu hori ez dela horrela. Ikastetxean noski ikasten dela, baina lan munduan ere asko ikasten da. Eta lan munduan ikasten denak gero eta pixu gehiagoko gainetikan, lehen esan dudan agaitikan. Aldaketen abiadura hain handia da, etengabeko ikaskuntza prozesu hori gero eta garrantzi handia dauka. Orduan, beraz, ikasketa prozesu honetan bi munduak uztartzia eta bi munduak konprometitzia erabat positiboa da, ez?
Duala azkenean hori da, ez? Duala azkenean da, nola bi ikasteko esparru desberdin, uztartzen ditugun, elkarlanian jartzen ditugun, formakuntza, gaitasunen garatze hori alik eta egokixena izateko. Gure ustetan positiboa da ikaslientzat, gure ustetan oso positiboa da ikastetxearentzat, ze kontaktu zuzena lortzen du eguneroko arazoekin, enpresen berriekin, enpresekiko konfidantza zubiak sendotzen dira, eta guretzako ere oso positiboa da enpresarentza berarentzat ere. Enpresa ikastetxera gero eta gehiago lortzen da, hurbiltzen da, talentu gaztia barneratzeko aukera gehiago dauzka, integrazio, enpresan integratze prozesu hori laburtu dezake ze ikasten dagoen heinean berarekin formatzen dago, zentzu horretan gauza positibo desente ikusten ditugu. Bai, dudari gabe. Eta seguro nago gainera horrek ero, lan irteerei begira, aukerak geixo zabalduko ditxula, ez? Orduan, IMH-en ikasten dabien ikasle batek, eta, hemen inguruan mugitzen den batek, zelan irteera ditu? Nola ateratzen da? Zorionez, IMH-en garatzen dian ikasketak irtera ona daukate. Orain eta betidanik izan dute. Orduan, zorionez, egoera ekonomiko ere oberiz doia, beraz, insertzio tasak oso altua dira, euneko laroitik gorakuak, bukatu galaz, baina zorionez hori ere ez da arraroa. Balin gaude lotzen industriara zuzendutako perfilak, STEAM arlora zuzendutako perfilak, irteera profesionalak dauzkate, eta esango nuke kalitatezkoak. Lehen hitz egiten egon gera, komentatu duzu, prekarietatea, eta bar. Nolabait prekarietateari aurre egiteko, industria eta kualifikazio lotzen badegu, bide ona izan daitekeela, ze normalian industriak, fabrikazio aurreratuaren munduak, nolabait uztartu dezake hori, ez? Enplegagarritasuna eta kalitatea. Eta irtera daukate, beraz, ikasten dana eta lan munduarekiko egokitasuna ia eunekoa da. Beraz, irteran nondikan dauden, mekanizatuen mundutikan, kamaren mundutikan, metrologia, diseinua, muntaia, normalian ikasten dutena, IMH lanbideziketan, arloie dirala, horren plegatzen dira. Ikasi eta lana erabat uztartuta daude. Ez da, ikasi dut ez dakiz zer, eta gero, baina nago lan egiten beste zeharo gauza ezberdin batetan. Gure realitatean, normalian, lotura hori itzela da, ez? Ingenieritza ikasten dutenak ere, ingenieritza arloan daude, arlo ezberdinetan, prozesuetan, berrikuntzan, produkzio arduretan, eta bar. Orduan, irteera profesionala zeintu dian, ikasketei lotuta daudenak, ez? Zorionez horrela da, eta horrela ematen da. Bai, oso ondo. Suertia daukazu, esaten dagoen guztia betetzen dela jakinda, hemen dikan ateratzen zeratzen danok, kalitatezko lan horietan, amaitxeko zuen ana. Kontu, hemen lehen hitz egin dugu prekaritateaz, soldata, hitz egin dugu kontziliazioa, denak inadoz. Baina bestaldiak ere ipini behar du. Eta bestaldiak ipini behar du, ezagutza suposatzen da ezagutza teknikoa daukazutela, suposatzen da, jarrera derrigorrezkoa da. Ez dir, hemen ez da alde batek ipintzen du kontziliazio bat, noski alde batek ipini behar du, baina bestaldiak ere jarrera ona, lan egiteko gogoa, alegina, talde lanian aritzeko gaitasunak, komunikatzeko gaitasunak, bi aldetan dago ardura. Eta zuen ardura ere izango da noski, lantzia konpromiso hori, lantzia aukera horiek, lantzia nik noruz nahi duten joan, ez da neri emango diate, norpera landu behar ditza aukerak ere, norpera, gordan. Prekaritatean aurkako kontuak esandakoak, hoi edia, erabat adoz, baina norperak ere jarri behar du, alegina,
eta jarrera ona lanarekiko. Hori da, bai, hitz potentiak, garraso guztia dakaz, azkenean, esan duzu bete, ez? Bide honia zoazte, bidea eginda da lagatzen dizue egiten, ez? Biharre dituzuen tresna horrek eskura daukazu ez, baina hori da, bakoitzan araberakoa izango da gero. Claro, norperak eraiki beharko dugu gure bibilbide profesionala ere. Bai. Eta horretaz konstiente izan behar gara. Konstiente izan behar gara, gure lehen aukera espada munduko egokixena, ni bilatu behar dudala bigarren aukera bat. Eta horretarako ikasten jarraitu beharko dudala, horretarako alegindu beharko naizela, eta hor bide batek beharko detela. Eta hori lotuta, pixka dez, gero errealitate ez hain erretz hortara begira, ez? Bale, esan dugu, IMH kasunetan, baliabide asko ematen ditu, inguruniakiko kontaktu zuzena dauka une oro, dualan aukera hori da, aipatu dituzun ezagarri guztiekin, hori bidea oso erraztuta dago, ez? Baina zeintzuk izango zenun diala zailtasunak ikasle batek aurkitzen ditunak momentu horretan, ez? Ikusi dugu alde positiboak, ez? Baina gero pixkat alde gordin horri begira, zeintzu dira zailtasunak? Zailtasunak, ez dakit. Zailtasunak, lehen esan bezala, urduritasuna, aldaketak zaila dira, mundu berrire bada, nolabait ikastetik ardurak eskatera pasatzen gera, prozesu horiek ere barneratu beharra dauzkate. Ez dir, nolabait ardura maila baju batzutatik ardura maila altu egotara transitatzen dute. Orduan, horiek esan deten bezala agian ezagutza teknikoa bihar eskatzen dituzte, baina baitxe ere kudaketa gaitasunak, baitxe ere bagian presio hori kudatzeko gaitasunak, baitxe ere apoioa behar dute transizio hori egokizateko, ez dira, enpresak ere harrera on bat egin behar die, eta sentitu behar die seguramente arropatuta, bide hori egiteko, ez? Agian horretaro ez jungo nitzake, ez? Nik uste lehen esan bezala, praktikak dualak, nolabait transizio hori erresten dutela, porque etzela pasaten ikasten nago, egun baten, eta hurrengo unia lania nago, badio, hau ze mundu da, ez? Eta agian, aurreko kontaktu hori, bai praktika, bai FCT-ak, bai dualak, transizio hori, ikasketa prozesu hori erresten du. Baina behin lan munduan ere, seguramente bihar dute apoiua, ez? Lehen esan duten bezala beraien ardura, baina baitxe ere enpresanen ere integrazioan bat egitea eta apoiatzia eta laguntza ematia, ez? Integrazio hori ona izan dadin. Oso ondo. Bai, punto interesantia era bat. Eta, ja maitzeko isaka zure momentutxo hau, zuzenian zure testigantza bat nahiko nuke. Ez dakitzu, ikasketak amaitzu zendu zenian, eta ointzen hor, imaginau zu zaudela hemen jarritxa, ez? Zure burua hor, hemen libre dauden iruzi hauetako baten zaude. Nola zeunden? Eta nola ikusten zenuen enplagartasun hori? Gero etorriko zitzaizun pauso berri hori emateko? Ez dakit. Ziurrenikan orain esaten dituten gauza asko neure buruari ez nizkion aplikatzen, ez? Edo entzutzen itxun eta ez nizkion garrantzirik ematen, ez? Guk ikaslei sarri esaten diegu, ez? Zuek landu behar ez zuen ibilbidea. Adibidez, dualian daudenean, dualian zauden enpresa ikasteko espazioa da. Ez da bizita guztirako lana. Ikasteko espazio bat, garatzeko espazio bat, baina gero zu bilatu behar dituzu zuen ibilbideak. Zu izan behartzera gai zer nahi den zuen zer gustatzen zaizun hartzeko. Guretzako, nik bestaldean nagoela garrantzi ematen diot, lehen 18 urterekin, 16 urterekin, 17, 19 urterekin, ez nizkion garrantzirik ematen. Hortaz ere konstiente gera. Konstiente naiz esaten detenian, kontu. Edadian ere, gauza batzuk, heldutasunean prioridadedian gauza batzuk, gaztetasunian ez diala, eta hori ere ulertzen dut. Nik ere zorionez, guk ez geneuzkan, nik ez nauzkan aurra, ez? Praktikak edo dualik, ez naukan eure ikasketa prozesu honetan, zorionez berai badaukate, ez? Transizio hori egokixo egiteko aukera. Bai eukinuan sortia, praktika batzuk etorri zitzaizkidan, praktika egiteko aukera batzuk etorri zitzaizkidan, eta horrek irikizidan nola baiten nire lan mundurako ibilbidea. Eta zorionez, sorte hori eukinuan. Ez nintzen ikun bila. Aukera etorri zitzaten, aprobetxatu nuan, eta horre lagundu zian transizio hori egiten, ez? Orduan,
ez nuen euki bizipen hori de unibertsitatea edo eskolia bukatu, ikasketa bukatu, eta, ostras, lan mundu batera sartzia, modu arroz batetan, ez? Praktika batzuk izan itxun, ez? Eta horrek lagundu zian. Bai, interesgarria. Aipatzen duzuna, ez? Askotan hitz potoloak erabiltzen hasten gera, eta lantzen dugu gaixak, eta zueri ingo dizue, hola, sartu irten bat, esango duzu, eske betikoa da. Ja, baina eske hola da, ez betikoa da, baina eske hola da, ez? Orduan, askotan ere bai. Betikoa da hola da, eta ulertzen zaituztet baitxere belarrexek itxitzen dituzuenean. Ze beste prioridade batzuk ere badauzkazu, ez? Nik 40 urte ditut, 40 luze dauzkat, nire priorideek dasuenak ez dira berdinak, argi eta garbi. Hori hola da. Hori hola da. Oso ondo. Eskerrik asko, Ixaka. Zurekin itxea horretikan, nahi naban pizkat zabaltzia zueri, ez dakit daukazuen galderarik, bai Ixakantzako edo bai Maialenentzako, konta diguten guzti honi buruz, batek dudaren bate dauka, zer nahi du galdetu, ez, ondiokan kontestuan jartzen gaude. Bale, oso ondo. Bueno, hori izan da dana, eskerrik asko Ixaka zure hitzen gatikan. Oso ondo, txalo bat berantzako baitxa. Vale, perfecto. Bueno, pasatu gutxo bera, Ekuatoria, gaurko foro honena, eta alde batetikan, bestera ingo dugu saltua. Orduan, ontsen azkenengo momentu honetan, galdetu dizuetia galderari zaukazuen, eta ondiokan inor, txikat, otzian igual harrapatu zaitzuet, baina bigarren parte honetan, bai biharko dugu zuen parte atzia. Ze gainera, etorri jakuz Jon eta Ibai, baina bakigu galdera batzuk prestatu dozu ezela eureri galdetzeko, eta orduan, hortikan daukagu mikrofono bat bueltaka, zuen hitzak entzuteko pres gaudenak. Orduan, azteko, ongi etorri Ibai eta Jon. Eskerrik asko. Hori bai, eskatuko dizuet, mesedez, posible bada, galderak ingo ditxun pertsonak edo ingo ditxuzuenak hitz egiten zaudetenian ere bai bestiok, mesedez, isilik egoteko, eta eurek ere hitz egiten nahi dianean, ez egoteko solapa ziorikan eta zarata aliketa garbixena izateko, bale? Orduan, ni hasi horretikan galderak itxen, eurei lako diego, bale? A ber, ze kontatzen diguen, orduan, ez dakit zeinakan mikrofonua hor, eta bale, perfecto. Ze galdera dakazu ezen? Zen bat diru behar da, enpresa bat montatzeko. Ostras. Ez zuzen, Bueno, a ber, zer esako duzu? Nik uste, dirua lortzeko azkenean bide asko daude, kredituak, laguntza daude. Nik uste hori baino lehenuo, refleksio izan berlukela, ze negozio mota nahi dut martxan jartzia, ze balore ematet nik merkatuai, zein dan ere kliente lasin izango litzaken, eta pixkat horiana ondo sakondu, X euro berdia enpresa martxan jartzeko baino, nire ustez, ez dakit. Bai, hor azkenien, esan du mesela Ibairek, ze negozio tipo nahi dezun, azkenien euruek aldau iteia, ez da. Nik bai uste dirue berda, dirue baino igual galderi ezen berko luke ze gogo berda, ez? Azkenien, honek esan duen bezala, dirue lortzea eta gehiago kostatzea gutxillo alda edo ezin da, baina igual goue da ezin dana lortu, ez? Banku batea jun eta gogu ez dizu ematen, orduan pixkat nik gehiago hortik enfokanoko nuke. Goue baldin ba, eta nahi baldin ba, dirue lortzea. Gau adibidez baita ere da, ze enpresa mota, hemen bi adibide oso ezberdin daude. Larra mekanizatuak mekanizatu enpresa da, eta horrek azkenean immobilizagoan eta makinarian da dituen inbertsioak zeharo ezberdina dira, guriak zerbitzua da. Orduan, hor ezberdina da, azkenean magnitudiak oso ezberdina dira. Bai. Hor, nik uste, indo zuen galderatik ganez, zenbat diru bihar da, askotan, igual, erantzuna espero zenuten kopuru bat, baina nik uste erantzun oso nadala hori, zenbat gogo, ze bankuak emango dizu dirua, bankuak horretarako daude, bai, bankuak eta gabizenean, dia bankuak, dia ekimenak dauden, sortuta daudenak,
enpresen sorrera horretan laguntzeko, edo beste mila prozesu, ez? Baina horiek gogua ez dizute emango, eta bizi hori edo ikuspegi hori, ez? Bueno, ez dakit zure kaldera erantzun da emandan, baina, bai, bale. Poste naiz. Oso ondo. Ez dakit, pasau diozun bat emati mikrofonua, bai, bigarrena badauka. Bai? Sorionak unaz! Gare urte betetxeak dira eta. Galdera, zenbat langile dakazu? Bale, orduan, zenbat langile dauden zuen enpresetan? Bueno, nire kasuen nire enpresan bost langile geha, esango genuke hiru eta erdi direkto, eta gero beste bat erdika ofizinan, o indirekto esango genukena. Orduen, nik bai 8 urte itean nijo enpresa hontan, eta hasi ginen bikin hasi ginen, eta pixkanaka gora ez asko, baina bitik bostea doblie da, ez? Orduan, oain lau pertsonan esango genuke arduri eman berra tokatzezat, eta bai nik uste hori dala beste gauza bat, igual ez dana lan honek isakak esan du bezala, ez? Azkenien lan mundura pasatzezean nien jendiekin eman inbertzea, ardura batzuk ondo esan duen bezala dauzketzu, igual gustatzen zaizkitzun gauza batzuk esan berdizkotzu, orduan, pizket eskapatzen nuen galderatik, baino azkenien jendiek emateuna da askotan, zailtasun punto hori, ez? Orduan, bukatzeko nire kasuen bost geha, eta hasiera baten, asko haunditzeko asmoik ez da haundik. Oso ondo. Gu gure kasuan hiru geha, esan berra baita ere guk enpresa urteotako apirian sortu deula. Orduan, nitan ebazkiak sortu genuen enpresa, eta hilabete gutxira beste lankide bat esan gurekin, eta momentuz hiru pertsona geha bai. Azkean horre bai, segurunez, esan duzunagatikan, enpresa da sortzen danean, askotan ematen du, zenbat pertsona dira? 50, hola, zelako enpresa, 5, ez? Alda izan hori erantzuna, ez? Baina, egia, hemengo realidadia hori da, Hori, hortan ninduan, bai. Hemen, nik Gipuzko zautze gehien baina enpresa asko eta asko, 5, 10, adibidez, nik ezautzutena pizka mekanizau mundu edala, mekanizau munduen ez da 30 laguneko enpresa bat. Dano gea, ez? 5, 10, 12, bitik hasi eta 12 bitartea esango nukenik. Hori da, azkenian horre bai, importantena dalako kalidade hori, itxendo zuen guzti hori ondo itxia, eta enpresan izaera mota ezberdinetako asko daudelako. Hori da, eta, baita ere nik gustako zitzaiten esatit, igual tokait esatelako askotan, baita ere, zuk esan dezu bezala, ez? 50 pertsonako enpresa bat, edo nahi jodet, 100 hortajun, 2 dauden horta baino, ez? Eta gero nik uste, realidadia ez tala hori, ez? Ze lehen esan duen bezala, enplegu kalitatezko hori, nik uste pixket gizartien daola, 100 laguneko enpresa horrek hobi zen berdula. Eta, ni nire kasue igual esateko, baino irutzezat hori, ez daukela zezenik, ez? Azkenin enpresa txiki batek, enpresa potentei ezetie badaukela. Eta enplegu interesgarri bat eman. Bai, dudari, bai. Oso, hitzonak, bai. Azkenan hori, askotan ere bai, ni gogoratzen naiz ikasle nengoanean ez, eta ez gendu, nora jumonez praktikak itxera, edo nora bialdukot, enpresa, hau handixa eta ondo, baina uste dezulako zure ibilidia gero hortikan igual geixo geratuko dala, baina horrek ez dauka inungo zerikuserik, ez da. Bai, hori neire hori pasatzen zitzaiten da, oain nao bestaldien, ez da? Claro. Azkenien nahi etortzezaten nien hauetako mutil bat, azten nahi zenin nire proiektu esplikatzen, klaro, ez dakit ez nola esan, azkenien, eta egunero kotasune ikusi arte eta enpresa txiki bate dauzken, malgutasun horiek ikusi arte beak, zaileit ezagu, ez?
kalendario bi daukeu, ez daki zer daukeu, badaki zer, eta azkenien enpresa txikilei, nik nire kasu ikustet, zaileit ezagu, jendie lortzi ez da. Betire beste hori da olako gizartien, jongo nauko horrutzke hori dek, beti dano daukeu ez, herrien bi hiru enpresa, bale, ja, hortxe betirako. Hori enpresa honadek. Eta, bueno. Nik konbentzitan atxiok, eta etzakit ez, esaltzen, enpresa nola iteken lana, baina joie mendikan pasata, gaina eu ikaslea izan da, ikasle bat hartzen baldin badek eure enpresan, dedikauko joken denbora eta behagan jarriko eken ez dakit esfortzu hori, ez dakit igual gehiago, baina handia izango ekela, porque azkenean, natortzen baldin maiz ikasle baten bila, badek hemengo proiektuan sinistekelako. Horren basate inbertsioa da. Inbertsioa bezala ikusi behar dela. Da pixka igual luzatzi ere bada, baina gustazat Isaka esan ditu nitzek, azkenien teknikamente nik beti esan oidet ez, ni azkenien batemat bilatzetenien, kurrikulume beti daukeu hor, baina hori ere nik ustet dala hor daun gauza bat eta lehengo pausu emate deuna. Baina ni nerekin lanien dabiltzenak eta hasi dien danai esan ezen dioet. Nei makinan eske ni behin ez nauki ibili, igualtzik goue baldaukek hemen ikisteko, jazta. Eta bueno, oain ejemplu da, nire tailerrien daula bat, behin makinan ibili gabe zaona, eta gaur egun, beha da makinako autonomo, eta beha arduratzea gauzakin eta tal. Zeba, hori ez, aktitude on bat tekin bilau naizelako. Orde ni, ez dakit, ikasle baten bila etortzen naizenien, azkenien ez dakit nola esan, baino notak, hau oso nade makinan, bueno, badauke bere balioe, baina nik uste bestie bilatze deula, enpresak, azkenin ardura hartzeko bildurrik ez, eta gauza horiek. Guztiz. Eta ipatu dozun horrekin ere azkenian, olako pertsona bat topatzerako orduan, eta gero ere beragan konfiatzerako orduan, dalako askotan, imaginatzen dut, pertsonai sartuko dalako zuen enpresan, eta ez da galako imiako gauza bat, eta listo, ez? Azkenean, enpresa txikisa den momentuan ere ematen dizu aukera, zure burua garatzeko, arlo ezberdinetan, biharrak daudelako, orduan, zu pertsona bezala, inkluso daukazu, gehiago garatzeko aukera, ez? Adibidez, zuen kasuan, ointzen hasi berri zaudetela, ez? Eta, hortan ere nik uste ikusiko duzuela zuen buruan ere inbia ditzu zuela ez gauza bat. Inbia ditzu zuela gauza ezberdinak eta horrek ematen dizuela zuri garatzeko aukera. Orduan, beste ere bat etorriko balitz zuekin lanera ere hori horrekin jarraitzuko lukela. Eta azkena oportunidade bezala da. Oportunidade bezala gauza esparru ezberdin asko ikusteko, enpresa ezberdin asko ikusteko, lan egiteko forma ezberdin asko ikusteko, eta horretio baita ere, larrak zenuen arira nire bat nator, kurrikulum nahi behitu biharrean, hori ondo da hola, baloratzea beste gauza batzuk. Zu izan zitzezke pertsona bat oso ona gauza baten eta amarrak eukitzia gauza hanetan, baina horta bakarri baldin bazaude, inguruan bitu behar da, ze impactu daka egiten nahi nezen lan honek, ze kostu daka egiten nahi nezen lan honek. Pasatzen baituzu 20 ordu, ez dakit, programa bat iten, baina esken nahi bezeroak ez dizkit 20 ordu bie pagatzen. Eukiar da baita ere, pixkat, periferia hori ikustea, honek ze impactu daka beste prozesuekin, beste departamentuekin, pixkat hor bai eukiar dela, bizta hori, ez? Ez, danian ezintzea honena izan, baina bizio general bat eukitzea ere bai. Erabat. Ondo, eskerrik asko. Uste dut, indosmen galdera erantzun da, baina erantzun geratu dela. Eta, ez dakit burrengo galdera ingo dabana prest dauan. Itxura denez mikrofonua bidean galdu da. Baina, euren partez nik egingo dizu eta probetxe egingo detitzeko, ze uste galdera interesanti dela, itxena izian galderen gatikan, nola hasten zerate, nola hasten da ekintzaile bat pauso horretan, bideo horretan, ze pauso eman behar dia, edo, nondik sortzen da idea hori de, hasingo naiz, eta hasingo naiz edo hasingo gera. Nire kasuan,
Igual, osea, hemengo asko beste jakingo zein da Maria Teresa Fernández de la Vega. Zuek igual, bai? Bai, bale, oso ondo. Gure kasuan, oindala ez da, amapik urte izan liteke. Ni Indiako plantan neon, planta bat martxan jartzen. Indian? Bai. Eta gaur egun ere bazkide dana, etorri zan area, makina herramientako feria handi bat zeon, eta bide batez baita ere, entera gina, Teresa Fernández de la Vega, oporretan, ez dakik zertan zebilenan, eta erabakizun neun badetik bestea gure planta inaugura hon bihartzula. Barkatu, enbostingo zaitxut. Igual espliko de mi adiezu zinan. Zan bere garaian Espainiko presidente ordea, sin más, politiko bat. Eta orduan, gaur egun ere bazkideana, etorri zan, hilabete bat, hilabete terdirako, feri, aldatetik makina herramientako feria montat antolatzea, eta inaugurazio hori prestatzen laguntzea. Eta esan liteke gaur egun gudana momentu hartan ere intzala, porque, ez ginen ezagutzen, baina lehenengo momentutikan oso ondo enkaja genuen. Ez dakit oso pertsonalitate ezberdina ditugu, baina komplementarioak dira, alkar azkar ulertze gea, eta, geho, enpresa berdinan jarraitu genuen lanian, proiektu ezberdinak aurrera ematen, eta bain dala gutxi arte izan zen, eta zeatik ez guk gure kontura zoze jartzen, ez? Ikuste dugu, akigu alkarrekin lanian, ez dakit, komplementarioa geha, nik uste asko abarkatu dezakegula, eta, ez dakit, pandemia ez pandemia, ja baitare urte xente aurreko enpresan, eta zeu, garrizka hongo geha. Eta holaxe aurten jarri dugu martxan proiektua. Joder, así que guztiz, esaten dana, inesperado, ez? Espero gabekua Indian, ezagutu, egoera, azken orduko egoera importante bat prestatzen, eta behitxu gontxen, nun zaudeten. Funtzionatu dura mate momentuz behintza, así que... Joder, bai. Eta, zure kasuan? Nire kasuen hemen 20 urtekin goi mailako ziklo bat inun, eta, nik uste danok emate duen bidie ematen hasi nitzela, praktikak, enpresa bat probau, gero beste bat, tal, egile esan beti pixkat izan ezen naiz gauza berriek, lan bat hartu eta hau gustatzezik eta betirako amendik 5 urtea hemen nahi aldeteon, gauza iguala iten nahi aldeteon. Pisket, nire galderi hori ezen da ez, nire buruei, orduan, gauzia aurrea zihuen bezala, hasieran igual, lehen ibairi komentatzen jardun diot, ez? Oain igual, ikasle hauei oso urruti gelditzen zaio nire enpresa bat, o nire negozio bat, baina, nik uste hori urtiekin sortzean gauza badala, eta gero, honek esan duen bezala, gauza puntual batzuk eman laike, nire kasuen pizket urtetako prozesu bat ezentzan, makina baten hasi nitzen lanien, makinatik gestilue ematea pasau nitzen, beste enpresan, gero produzioko arduradun ezeteare pasau nitzen, eta pizket, esango genuke eskaloiek jotzen junitzen, eta momentu bat aila usan, nun nire buruei hasi nitzena esaten hau niri izango bazan, hobeto ez altzun funtzionako, ez? Eta orduan aukera bat tokazitzaiten, negozio bat iztea zihuen, eta mekanizau negozio bat, eta, esan nion eure buri, ez teek esaten hiri esengo balitzo hobeto ingo ziela gauzak, zeatik ez erronka bajarri ez, norbean buruei. Orduan pizket erronka punto horrekin, esan nun, probatzeiat, eta haber ze ertetzen, ez? Eta nik holaxe, oain esan deten alen, urrungo maiatzin 8 urte ingoitut, eta momentu ez naiz mutzen, ez? Bai azkenien ematizuna da gauzak zure era eiteko, edo zuk pentsatzezun bezala hobeto ingoituzu, geizkilo ingoituzu, baina, ari azkenien pixkat baita izakeriekin da lotuta, ez du esan nahi bere negozio dauken bat hobi edanik, beste bat entzalan egiten bat, igual egon laiko komprometiuta enpresekin, o hasta gehiago, ez? Ez dauke zenik, baina, bai emate izuna da, pixket, zure ideak, ez dakit nola esan, ez? Bestela igual, beti, hau ez ingo banuke, hau ezea, eta hor gelditzezea, ez? Linea bada hor nun ez zeana pasatzen. Orduan, pixkat hola esentzan. Nik uste prozesu luze bat esentzala nire kasuen, eta etzan, honena bezala, punto bat ezen, esango genuke. Baina, azkenien, nik bai gustako zitzaiten esatie,
azkenien baitare ez teula eukiber bildurre o kezka hori de neulelenan itzela jode, hau hartzet eta geskiartetze baldin bau, frakasauan naiz bezala, ez nik uste toaindik hori badaukeula gizartien eta bueno, lehen komentatzen, ez? Honek esan, jo, 38 urte eta oain arte tal, da behitu, igual este momentu honena, baina probatzie pentsau diat. Jo, nik esan diot, oso ondo indek, azken nien oain momentu hauetan nik esan oidet, ez? Biherri iztietokako balitzeke, jo, oain 8 urteko ikuspuntu oso ezberdine dauket. Azken nien nere ustez ikisidet asko eta esateana, ez? Hile ditut bi karrera, 8 urte hauetan. Orduen, tokatzala iztie, derriortuta, jode, nahi honek uste nun baietz, baino etzitek nin nahi nuna ematen, zeatik ez beste zoze proau, ez? Nik uste hori daukeula, ez? Oain dikene pauso hori emateako garaien de, irikio hauin, eta gero jendiei, nire lagunei, nire familiei, esan bere, eske ustenean baietz, baino negozioe itxin berdiak. Da, como fallau indiat, eta zenik horrekola ez daukela, hori nahiko nuke, bueno, jendiei animatzeko punto bat, ez? Ez daukela zenik ez dula ertetzen, o etza diola gustatzen, hor ez da lagukatzen azkenien. Hori da. Bai, oso ona. Eta, karo, azten zeraten momentu horretan, ez? Zure kasuan, relebo bat ematera, edo existitzen zan zeo zerri, jarraipen hobe bat eta exigentiago bat, ez? Zure aldetik amintzat ematera, eta zure kasuan, kanbixo bat, ez? Inflexio puntu bat, eta aldaketa bat behar den ere bizitzan, ere inguruan, ere lanien, eta horren bila nixe, karo, suposatzen dut ere bai, ez eratela azten, bueno, hasi eta atorko da zehoz, error azkenean, zure kasuan tanteo bat egon zan lehen, bizi zenulako zuk enpresaro eta basakizula. Oinazten naiz honekin, ez naiz hasi bihar zerotik bezeruekin edo eserretik, atia jotzen eta ez dakaten koltsoi bat edo ez, eta zure kasuan ere bai seguru nau, tanteo bat egon golzala, esan aurretik erabaki hartuko dugu, ez begizak itxita itxen den zehoz, ez dakit meditagoa, landutakoa izaten dela hori. Bai. Gure kasuan izan zen, lan utzi baino lehenago, proiektua pixka forma eman genionean, enpreseta jungian aurkezten. Interesa duko zen nueke zerbitzu hontan, proiektu hontan, bai, orduan hori komentatzen duen lehenko galdera, zenbat kostatzea enpresa martxan jartzea, hori baino lehenko, negozio modelo egoki bat prestau, forma eman, saldu, eta ikusten baldin bezu harrera hona aukidula, igual orduan planteatzea finantziazioa. Baina gure kasan hori genuen, ez ginen itxu-itxuan erten eta listo. Eta bai sorti aukideuna, hau-haukoak asko funtzionatu diu. Hemengo ekosistema txiki-txikia da, enpresak alkarre ezagutzea danak, eta baten lan hona iten baldin badezu, derbente idei bat jasotezu, eta eska alako talako komentauziak ez da egizer, onatortze duko altzen dueke, bale, haber ze proiektu bideratzea akaun, bai ez, baitu, batzutan esan berra dago, baitu, ez du garbi ikusten, uste gu ez gehala pertsona egokiak hau iteko, nabaldin mazu errekomendatizu hau, eta bestatutan kuadarratze du, baina guri bai funtzionatu diula asko hau-hauko rekomendazioak, bezeruak topatzeko orduan. Azkenean, horrez, segun sektoria ez gaur egun, hainbeste digital marketing digital hori, baina hau-hauko Euskal Herria bintzat, momentuz bintzat. Hori da, bai funtzionatzen da zeo zer. Bai, zure kasuan ere bai, nire kasuen generazio aldaketa bat esentzan, ez? Eta bai, nik behaiekin izketan egon itzenien, punto bat jarri nuna maigainen esentzan, behaiek nahi laguntzie aldaketa hori ematen, ez da? Azkenien, beste gauza puntu asko daude, ekonomikuetan, baina nik esaten nion esan, azkenien nahi hau aurrea ematen lagundu inberdizue. Martxan zaban gauza bada, baina ni etorri eta nik uste baita ere, azkenien ikusi behar dara, naiz da uste zuk badakizula leku berri batea jutezea eta zerotia zer duzu orduan. Pizke prozesu esentzan, eskalarra urtebeteko bat behaiekin emanun, eta momentu bat aila usan, nun, nahi behaiek molesta huite ziben, eta behaieire nik ja molesta iten nion. Orduen alkarri esan genion, nik ustean momentu aila udala. Eta ondo ertentzun, eta
eta bueno, nik uste horrek lagundu diala, oain arte, aiau naizen bezala aiatzen, ez, azkenien. Ze ondo. Bueno, ja maiera alderuntz iristen gabiz, orduan ez daukit beste galderari zaukazuen prestatuta. Edo ez. Bueno, ematen da banatikan, ez? Orduan, azken nire ja kuriosiagatikan, hemen beurek ere bai gomendio batzuk eman dituzte, zuek, bueno, zeharka ere bai, baina ez dakit nahiko ezauten aipatu anedotaren bat zehatza gomendio bezala balioko diena, trukoren bat ikusi izan dozuena, dakizuena, libre, itxiera emateko ja. Bueno, nik uste trukoik ez da, hola, ni behintzet ez dut ikusi. Ni bai esango niokena da, ez dakit, ez? Azkenien presaik behintzet ez eukitzeko, inok, balen esan detena, igual oaindikene ez daukebe buruen hori, nik uste edade honekin isakan lehen esan duna, prioridade beste batzu die, beste gauza batzu daude, eta gaina nik uste ala berdula izen, ez da? Eta baino, bueno, naiz da bat emateko hor baldin bauke hori, bueno, ez tezala euki presaik, zen goue baldin bauke lehen esan detena, goue baldin bauke eta nahi, igual gaur ez du ertengo, bihar ez du ertengo, baina ibairek esan duen bezala, igual Indian aukera hori hortokako zaio, ez? Orduen, bueno, azkenien nik uste iten jutean gauza badala, eta ez daukela ze egun batetik bestea zezenik, eta gero bizkabarre markau lehen esan detena bestalde ez eukitzeko bildurrik eta aurre iteko, ez? Azkenien gauza pro hau inberdie, zaila hau inberda, eta bueno, nik uste normalien itean aldaketi honeako ezeteala, orduan, bueno, nik inok baldin bauke hori, bi gauza hori, lasaitasunez hartu, eta bueno, bestalde, erten goula, ez? Eta gero, nik igual inun oker txiki bat esentzan, jendiekin igual gauzak iten hasi aurretik jendikin ez konsulta hau, pixka pentsa bez, olako gouen auken eta pentsa nun, hau den nere aukerie, idile inun ja firmau nun tal, eta gero junditzen idile bankoa, ez? Berdet dirua hau erosteko, ez? Zenbat emateizu eta erosia laiket. Pixka pauzuek esentzin aldre bezka orduen, bueno, nik besti esango nuken nik indeten okerro akatz bat, igual pauzuk askarreki eman, eta azkenien pertsona asko, leku asko dauden nun informazio bat ematei zuena, laguntzei zuena, eta askotan ez geha juten, baina, bueno, nik uste toiek aprobetxa inberdiela, eta bueno, zabaldu inberdala zure proiektu azkenien. Bai, oso importantia. Ez guriek niratu beharrian, undoko hori galdetu ez laguntzeko prest da balako uste, baino jende gisa. Bai, eta azkenean ustez igual badakizu, baino, klaro, gauza berri bada, eta beste bat egin mate izunak, igual begilek irikitzizu, bai honeako eta bai txarreako. Bai, oso ondo, eskerrik asko. Eta, Ibai, zure kasuan, bueno, nedez una konta, baina nik komentatuko nizun badakit, India aipatu dozu lehen, eta hor, indioaren batek, trukoaren bat ere irakutzi zizula zuri, ez dakit bigotian arira eta horako zer. Hori da, lagun bat nekan. Hau, fijatzeko, batez ere... Askotan hori, jendeak kontratau bihartzanean da, betikua, zertan fijatze geha, eta kurrikuluna, eta hori, eta harek zatezian, nik teoria badakat. Gu genden Indian egoaldean, oso bat. Isa gizonezko gehienak bigotia ebiltze, oso gaztetatikan, nertzeko este bakitzen, bigotia egin da dela danak. Eta Alex adezun, nik kontratatzen ditut bigotia afeitatzea erabakienak. Gutxinez izpioan aurrian jarria eta reflexio bat indun, nola hongo naiz bigote gabe. Bere enpresa, software enpresa bazan, ez desu, nik, kurrikulunaz da aparte, reflexio hori indun norbait, bintzat, estereotipo horretik ertetze hori planteamentu hori egin du, eta Onde ez da, funtzionate zion edo ez, baina anedota bezala hor gehatzea. Ondo, eskerrik asko. Ez que, uste, nahi naban, banak izan horri buruz eo zer, eta nahi naban zuek entzutia, azkean horre, ze baloratzen da, ze baloratzen da, behitxu, indixo horre baloratzen dau, bera gana datorren langile berri horrek,
replanteatzia zeo zer. Orduan, replanteatzen badu bere bigotianen existentzia hori, replanteako ditu segunez laneko gauza asko eta askorako balioko dago, ez? Ba, nik larra esan duen ari da, baita ere, azkenean lehen komentatu du, akorratez gu horre xeita gendenean, eta gora, bai, nik edade hortan seguramente juergan neon pentsatzen, seguramente. Orduan, enpresa bat eta zea, ekintzaietasun hori oso urruti gatzea. Ba, bueno, bai, gomendagarritasea, gomendatzeioet, alik eta gehien enpapatzen juti aldeanetatikan. Osea, txupau dana, eta gero bidea jarriko, osea, denbora jarriko, ze bidetikan junga norbera, baina begiak irekita eukitzia eta alik eta gehien atxupatzea. Oso, ondo. Bueno, eskerrik asko bixoriz, esan dozuena, zuek hau zuen etxia izan da urte askoan, gainera IMH sarizetan ere bai saridun izan zinaten, eta bueno, imaginatzen dut, bai, adala zuentzako ere bai gaurko momentua, pixkat memoria itxeko, ostras, zelako momentu pasado. Zenbat zahartu gehan ikusten. Hori bai. Oso, ondo. Bueno, eskerrik asko zuen itzen gatikan, aholkuen gatikan, eta bueno, txalo bat ere bai haue bizentzako. Oso, ondo. Bueno, besterik gabe. Bai, lehen zan duguna isiltasuna, mesedez, hori da. Eskerrik asko dan hori gaur etortzeagatika, zuzenian jarraitzu duzuen ere bai, horregoteagatikan. Zueri, bai gaur etorri eta zuen esperientziak, pentsamenduak eta guzti horrek partekatzeagatikan, eta berriro ere bai eskerrik asko bai Euskarari Elkarteari hau dan aurrera eramatiarren, IMH-ri baitza elkarlanagatik eta espazioagatik, eta espero balioko zizuela hemen entzutako gomendio guztiek, eta suerteriko dena guzti hori proiektuetan, lanian, ikasketan eta bizitzako ibilbide horretan. Orduan, laizter arte eta ondo izan.